Antzinako Egiptoren etapak. Faraoien garaia. Faraoiak botere absolutua zuen, politikoa, militarra eta erlijiosoa. Jainkotzat hartzen zuten teokrazia, eta eginkizun hauek zituen. Bere izenean gobernatzea, ordenari eustea, eta armada gidatzea. Lur guztien jabea zen, eta ureztatze lanetarako obrak kontrolatzen zituen. Funtzionarioak eta apaisak faraoiak emandako legeak zorrotz betearazteaz eta justizia administratzeaz arduratzen ziren. Hain zuzen, erresuma administratzen zuten, uztak ikuskatzen zituzten. Merkataritza kontrolatzen zuten, zergak ezartzen zituzten. Eta tenpluak zaintzen zituzten. Egiptoren eta inguruko herrien asiriarrak, hititak, arteko harremanak, aldatuz joan ziren denboraren joanean. Sarritan, aliatuak izan baziren ere, merkataritza tratuak. Beste batzuetan elkarren kontra egin zuten. Lurralde edapenerako gogoek eta lurrak eta berastasunak izateko lehiak bultzatuta. Egiptok beste lurralde batzuk konkistatzeari ekin zion. Eta ekialde hurbileran zedatu zen inperio bat sortuz. Inperio bat izateari esker Egiptok lehengaiak eta ondasunak lortu zituen. Zergak kobratu ahal zituen eta bere onurarako merkataritza harremanak ezarri ahal izan zituen.